Urtez urte ikasle taldea handituz joan zen eta beste lokal bat behar zuden. Orduan, Afrikan zebilen moja batek txalet txiki bat alokairuan eskaini zien. Horrela, 1967an, Estibalitz hiribidera eraman zuten ikastola. 1969an, legea zela eta eskolari izena jarri behar izan zioten, ikastola hitza aipatu gabe jakina. Izen berria Kolegio Padre Raimundo Olabide izan zen, gaur egun Olabide ikastola izenez ezaguna. Dena den, txalet hori ere txiki gelditu zitzaien, eta ondoko beste txalet batzuk hasi ziren hartzen, 6 urtez egon zenan ikastola. Ondoren, euskararen batasunaren inguruko eztabaida sortu zen, eta Izaskun Arruek euskara batuaren proposamenarekin ados ez eta lan hori utzi egin zuen. Ikastola utzi ondoren, 16 urtez, erizain aritu zen Gasteizen, baina tarteka noski eskolak ematen jarraitu zuen. Eserita ikusten dut, leihotik egunak da gauak emeki, bat egiten duten unean, eta pentsatzen dut. Zertarako ez dela, bizitza eta bere forme. Izaskun Arrue gaurko egunez hiltzen 2016an eta 2024an bere omenez Izaskun Arrue kulturgunea sortu zuten Gasteizen. Hildo beretik jarraituta 59ko azaroaren 10ean Bilboko Iralabarriko komentuan zegoen euskara hutsean ikasteko ikastola klandestinoa itxiarazi zuten. Hezkuntzako ikuskatzaile batek haren berri izan eta gobernadore zibilari txosten bat igorri zion. Bertan, txosten horretan ikastola berehala ixteko eskatzen zuen legez kanpo sortua zelako eta euskara hutsean irakasten zelako orientazio separatista argiarekin. Gainera, 2 irakasle atxilotu eta isun gogorrak ezarri zizkieten. Cristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta ze uste dute. Hablan del cristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta ze uste dute. Horrelako gertakariekin eta horrelako gorrotuarekin gezurra dirudi, baina gaur beste nazioarteko egun bat ere ospatu behar dugu. Bakea eta garapenaren aldeko zientziaren nazioarteko eguna da. Egun honekin nazio batuen erakundeak herritarrak aurrerapen zientifikoi buruz informatuta egotea bermatu nahi du elkarteak. Aurtengo leloa, konfiantza, eraldaketa eta etorkizuna 2050erako behar dugun zientzia da. Baina zientzia ez da beti bakerako erabiltzen, gaurko egunez jaio zen Mikhail Kalashnikov, kalibre txikiko armen errusiar diseinatzailea, AK-47 erasofusilaren diseinatzailea izateagatik ospetsua, eta beste honi izen ematen diona. Eta hildo beretik, gaurko egunez hiltzen Leona Butz lehen erreaktore nuklearra eta lehen bomba atomikoa eraikitzen lagundu zuen estatubatuar fisikaria. Bai, zientzia eta bakea ez doaz beti eskutik. Ez eskerrak militarismoaren aurkako defendatzaile asko izan ditugun historian zehar. Gaurko egunez jaio zen Elisa Leonida Zanfirescu, errumaniar ingeniari kimiko, asmatzaile, irakasle eta nazioarteko desarmearen defendatzailea. Edo Arnold Zweig, Alemaniako idazlea, antifasista eta gerraren aurkako mugimenduko aktivista. Lehen mundu gerrari buruz idatzitako 6 volumeneko lanagatik oso ezaguna da. Gubion babeslakoan, ito nahi nuke zure ondoan. Ondoan, urteko baken iraunkorrean. Tira baina irratsaioari hasiera ofiziala eman beharko diogu. Astelena da, agian kafeina dosi extra beharko dugu bai, baina gu prest gauden zuleok. Astigarragako Zipotza Kultura Elkarteak 40. urte horrena ospatuko du datozen egunetan egitarau mardularekin. Eta horretaz aritzeko Amaiur Altamira elkarteko kidearekin arituko gara. Eta Eliponbo izango dugu gurean Euskara Bildua jardunaldietan landu dituzten gaiak eta ateratako ondorioa kontatzeko. Astelenero bezala puri-purian tartera izango dugu telesailak eta pelikula komentatuko dizkizuegu. Eta kontu gehiago beti bezala.
Entzuleok azaroak 10 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kaferan naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren. Astelenon. Wow, zure bigarren abizenarekin dantza egin dut. Bueno, dantza egin dezu bezala nire, bueno. Duela gutxi aurkeztu behar izan nuelako pertsona bat, bigarren abizena Ibarguren zuena. Eta orduan pentsatut, nasten ari nez beste horrekin ez ondo ari nintzen, ze gauzak. Goiure Zaizarandi, egunon? Egunon! Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 1065 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, ondo pasatakoak, Laister eta 18 izango dira, azaroak 10 gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin. Bat egiteko asmotan, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Basoan zuaitzak Emorren siluetak lurrean Guritzala emateko Izarrak Hementxe gure txatean egunon gaztiak, zer moduz nire bi maite dutak botako ditut diotemendik zederra den. Uzten diazu asmatzen gorkaren anik ez dutela irakurri. Bulegorekin zer ikusirik dauka. Bai. Zederra den bulegoren kontzertua agurtzea zenbat dantza egin genuen, Ederra Bilboko koralekin egindako abestia gaur 12 Iker Gurrutxagarekin egongo da Tomas. 12 eta 4 ze 12 informazioaren txanda izango da, 12 eta 4 musikaria saioan Iker Gurrutxagarekin izango da, eta azalduko du kontzeptu berri bat. Dela geldialdi baten atarian, geldialdi hori noiz amaituko den esatea. Hori da, bai. Zantzala pixaratzo kontzertuan pasatzena. Bagoaz, baina hasi sarrerak erosten bueltarako. Hori xe. Bagoaz zenbat dijoaz, urtebetera iritsiko alda, bai, justu. Berez esan dutenagatik, urtebetez egongo dia sortzeko prozesu batean, eta 2026 kontzerturik eman gabe, 26. 27 martxoan da kontzertua. Da oso kuriosoa nola Euskal Estenak birmoldatu duen ohiko hizkuntza. Zeleno zen, pake pixat hartuko dugu, konposatzeko eta disko bat egiteko. Eta orain da, hori egingo dugu, baina marketingak dio zuen boltsikoak xautu nahi ditugula, eta orduan ja hasi erosten gure sarrerak 2027an egingo dugun, eta FOMOz jantziko zaituzten kontzertu ontarako. Txat aldatu da. Bueno, aldatu da kontzeptu kapitalista. Planteamendua berdina da, ez jotzea urtebetez. Baina leheno egiten zen pakea eman. Ez jo eta pakea eman. Boltatzen denean, esan, kontzertuak datoz. Orain... Edo batzuek ez zuten esaten noiz itzuliko ziren. Orain geldik dauden bitartean, hainbat taldek nahi dute jarraitu etekin ekonomikoa lortzen. Hori da pixkat kontzeptua. Estrategia nik uste dela asteburu honetan kontzertuetan egon den jendeak eta disfrutatu duen jendeak, orain dagoela gogo horrekin, ez? Ze ondo pasadudan gaurko kontzertuan. Beraz, gaurko gogo
honen gogoa bideratu urrengo kontzertu baterako erosketarako, ez? Ez da dila joan motivazio hori. Ze atzo kontzertuan egontzenak lau hile bate barru ez du motivazio igual edukiko. Bai, niretzat hor badago ala ere eszenaren monopolizazio bat. Lehen talde batek disko bat atera eta gira hori bukatzen zuenean uste zuen espazio bat beste talde batzuentzat. Pentsa, Del Valen kantutzarra hau entzuten ari gara, eskuzabalak kantua hain zuzen ere. Bueno, ostiralean kaleratu zuen bere diskoa. Belek kaleratu zuen diskotzar bat ostiralean. Eta hor espazio berri bat sortzen da. Nolabait engranaje bat dago. Talde batzuk atxeden hartzen duten bitartean beste batzuk agertzen dira lan berriekin. Eta uste dut orain hori pixkat irauli egin dugula, edo gutxi egin dugula. Haundiak, nahia, ez du eteten. Eta orduan, atxeden hartuko dut, baina jarraituko dut pixkat estenaren espazio okupazio honetan. Bai. Hori da, ez dula espaziorik uzten beste batentzat. Bai, uste dut pixkat gure estenan badagoela haunditasuna are handiago eta are konstanteago bihurtzeko intentzio bat. Marketingaren nolabait justifikaziopean dagoena. Eta FOMOarekin jokatzen duena. Bai. Era bat, ez? FOMOak gehien, da nik uste gehien jokatzen duen paperetako bat, esango nuke. Atzo Behobia Donostia lasterketa egon zen, barkatu, FOMOa aipatu duzu eta aipatu behar dut. Bukaeran azkeneko kilometroetan neska bat zegoen, kartulina handi batekin, eta badakizu ze jartzen zuen. Zan, bere lagun bat animatzeko baino jartzen zuen. FOMOa hainbesterako zen. Osea, hainbesteko FOMOa sentitu zenuen Behobiarekin animatu bintzarela eta izena eman duzula, eta gaur hemen zaudela, listo. Nik beste bat ikusi nuen, ez da egit ingeles ez, gazteleraz, euskeraz nola zen baino, uste dut ingeles ez zala, pain is for now, but Strava is forever. Eta oso guapa iruditu zaidan, oso grazioso egin zitzaidan kontzeptua bera. Ea gure txatean segiago dioten, beste maite duta zederra hotela zinea zeukan, nire logela meden oroimenez zegoen. Ederra musikaren bidez turismoa egitea. Zalantzarik gabe. Dantza honena, 34 puntu. Bueno, ona, zein dezue, Behobia ozer. Ez. June aulkiarekin jolasan eta guzti. Hori ere koreografian sartu alduzu. Naiz konturatu. Esango nuke beti mugitzen duzu. Beti mugitzen dut zerrexagoa da, gorputzen mugitzen baino. Ole June txikia, ez gorka, gaizki ari zara. June txikia beste bat da. June romatet da June handia. Egia da June txikia June romatet baino altua dela. Bai, hori egia da. Baina, gure June 2.0, June txiki edo June junior edo. June junior. Bai, da June iraola. Eta June romatet da handia, nola baita esateko. Edita Brokosek dio egunon, bai Goiuri arrazoia dio gorkak. Zertan? Aipatu dudala estrategia dela, kontzertura joan denak erostea urrengo kontzerturako. Grazia egiten dize, Gorka Sant Esteban dago makro kontzertuen aurka, baina erosi ditu dagoeneko 2027ko noski. Zera? FOMOa. Sarrerak esango dut, bulegoren kontzerturako sarrerak. Bez? Erosiko zituen. Bueno, oraindik ez dira salgai jarri. Zalantzari gabe. Baina, erosiko ditu, hola, korrika batean. Bueno, gure maite dutak ere kontatu beharko ditugu. June romatet. Bale, nere maite duta da, ondo azaltzen aizen, Osa, txorra da, binon ondo azaldunet. Osa, nere kuadrillak gea, 20 bat edo ringuruan ibiliko gea. Gehiengoa gizonak. Eta, gea, 2 kuadrilla elkartuta. Kuadrilla batean, hasiera batean, baginen emakume batzuk, eta besteat denak gizonezkoak ziren. Eta elkartzakoan bai konturatu naizela, segun ze pertsonarekin, uki behar dituzunean konversazio batzuk bagian ez direnak hain errexak, ezinezkoa dela. Gehiengoak gizonak. Ez dutelako onartzen gauzak egin behar direla, edo bere jantzat deserosoa denez, ez txorrada bada, ez dugu horretaz hitz egingo askotan jaso dut, eta maite dut, ostiral honetan, eukidetela konversazio bat, bereziki zaila zena, euki behar zena kuadriako pertsona batekin, orokorrean kuadriakoek erabakizutena ni nintzela pertsona egokiena persona horrekin hitz egiteko gai honetaz, nerekin irekitzen delako, eta badelako, gizon horietako bat hasiera batean beti esaten zuena, gauza horietaz ez hitz egin beharrik, konponduko dira bere erara, eta kuadriaren artean erabakizena, esan? Eta zer sentitu zenuen esan zizuetenean Junezu zara pertsona egokia konbertsazio edukitzeko?
lehenengo estoa izan zen menu marron. Horregatik galdetzen. Ze gaia ez da errexia, denek bagenekin iritsiko zela momentu bat berekin hitz egin behar zena gai honetaz. Bueno, badaudelako gauza batzuk iruditzen zaigun aldatu behar zituenak. Eta lehenengoa izan zen menu marron, baina gero izan zen egia da, pixkat, ez dakit postu, baina bai izan zen, behintzat, nerekin irekitzen da, badauka zeinekin ireki. Eta maite dut, jaso zuela konversazio hori hasiera batean beldurretik, baina 2 edo 3 orduz egon ginen taberna bateko terraza batean lasai asko hitz egiten, eta irekiz dela, onartu zituela aldatu beharreko gauzak eta laguntza eskatzeko prestegoela, eta horixe, nire maite duta. Ostiralean kaleratu zen beste disko txarra. Muturre zerura, bele, itakasutan. Kazetariaren galdera, gau ezerkentzen dizuloa, bitan pentsatu gabe doa, buru esatzeraino irekitzen zilborreko zuloa, berantzunak eskatzen hau, nire kezka beti dialako, baina nora egongo naiz ongi, pazuta bera mundu hau balin badoa, ustu bidetik behera. Arrakasta, azenaria makilaren puntan, arrapaladan zertako joanitak abadago zutan, ta gero kaleak utxik daudela. Beleren diskotzar hau joango gara aletzen bigarren kafean gozo itakasutan hau ari gara gozatzen, bide batez, Lider Nandori ere gonbita luzatu harko diogu gure elkarrezketa akustikoetara etortzeko, ez dakidana da, ez da diskorreza akustikoan defendatzeko. Bueno, egingo dute zerbait. Arrapaladan. Artista dira horrelakotan, beraz. Asko gustatzen zait, ze azkar esaten duen arrapaladan. Bueno, gonbita botako diogu, lideri, eta berak esango digu, ze formatu, ze motatan ikusten duen egin ezakegu lau. Beste aurreko lanarekin ere egin zuen, eta orain ere egingo dute, ezakit. Zein da zure maite duta, Goiuri? Kontatuko dizuet larun batean Los Domingos pelikula ikustera joan nintzena, alau da Ruizte Azuarena, bai zinemaldian estrenatu zen eta bai guk zinemaldian ordu asko ematen ditugu, baina ikusi beharreko guztien artean, ies egin zidan Los Domingosek. Naiz eta, jakin banekien, aurrezko maskorra irabazi zuela, eta banekien jendeak orokorrean ze iritzi zuen. Baina larun batean joan nintzen, eta ni bezalaxe jende asko, ze badakit zine areto askotan eman dutela asteburu honetan, eta jendez lepo egon direla aretoak. Munilla ere joan dela ikustera, Los Domingos, eta hitz egin duela bere YouTubeko kanalean pelikulari buruz, baina joan nintzen ikustera. Eta nire maite duta da, nola, maite dute ere izan ziteken, baina ezin dut beste zertan pentsatu. Hau da, isilik nagoen bakoitzean, edo ez banabil lanean, Los Domingos pelikulan pentsatzen ari naiz. Eta bai aitortu behar dut, maite dudala, ekintza, kulkintza,
Ainara izeneko 17 urteko neska gazte baten inguruko pelikula. Berak erabakitzen du, edo, bueno, ze liuratuta sentitzen da klausurako monja batzuekin. Eta orduan, 17 urterekin berez, unibertsitatea, gradua aukeratu behar du, erabaki, zer ikasi nahi duen, baina berari gehiago erakartzen dio moja bizitzak, eta bere bide espiritualak. Eta bertan, familian horrek sortzen du nola baiteko arrakala, ze familian, batzuk alde, besteak ez, batzuk ekidistante, gauza asko gertatzen dira, eta hori da abia puntua, naiz eta nik aitortu behar dizudan, niretzako pelikula ez doala Ainarari buruz, pelikula doala Maiteri buruz, eta Maite da Patricia López Arnaizek egiten duen pertsonaia. Hori ere esan nahi dut, ze zoragarria den Patricia López Arnaiz, ze ondo egiten duen aurrean jartzen zaion guztia, eta hori aipatu nahi dut, ez dut pelikulan gehiago sakondu nahi baizik, eta sentsazio hori ez, ekitaldi kultural batek, guztiz asturatzen zaituenean, barrenak mugitzen dizkizunean, eta uzten duenean, zure barnean zerbait, errautsak geratzen direnean, eta ezin duzunean beste zer egin. Oda, nire espazio mentala orain, momentu enten, los domingosek okupatzen du. Nik ikusteko daukat. Nik ere ikusteko daukat. Ez naiz fio bel entzuten jarraitzen dugu, egia esan diskonek askorako ematen du, 8 kantu, eta tira, horietako batzuk hemen gure elkarrizketa akustikoan entzuteko moduan izango gara, ez dakit oraindik noiz zehazki, baina esango dizuegu, bide batez, asteazken honetan gure entrevista akustikora dator, Amaia Miranda, bere biniloa mentxe daukagu, eta tira, haren gitarra hartuta diskotzarra kaleratu du, egia esan oso goza interesgarriak kaleratu dirazken asteotan, eta horietako batzuk behintzat saiatuko gara gure elkarrezketa akustikoetan izaten. Nik nire maite dut ere kontatu beharko dizuet, eta uste dut maite ditu dala, ez dakit, indarrak xaututa uzen zaituzten asteburu hauek, ez? Ostiralean genuen aipatu dut, eta etxonetan naiz irratian enbalen frantzesenak ere entrevista luzea intzigun joan den ostiralean, akordeio orkestrak, Isidro Larrañaga akordeio orkestrak 45 urte betetzen zituelako, oso emanaldi polita izan zen, egia esan niri osasun pixka bat kendu didan emanaldia ere bai, ze gauz asko zeuden lotzeko, ikusentzunezkotik, pixkan diseinu artistikotik, eta hainbat esparru lantzeko zeuden, eta nik nahiko histu bukatu nuen astea, baina oso polita izan zen, larun batean berri zen izan ginen esan ezinekin, oso kontzertu ederra izan zen bertan ere, hantxe egon ginen hainbat lagun, eta ezagunekin tartean Alaine Agirre egon zen, goiuri, eta esan zigun, oraindik bigarren kafearen laborategia etzuela ezagutzen. Durangoko azokan egon ginelako berarekin. Bai, beraz. Durangoko azokan montatzen duguna ere, gure laborategitxoa da. Bai, baina badakizu zer, fuistu kontzertua bukatu berri, nian pianoa jotzen, berare musikari, zeharkako flauta jotzen du, pianoa pixka bat ere, bai, naiz eta ukatzu egiten duen, eta gure over piano zaharraren goxotasun honek erakarri egiten duela. Eta gure pianoaren inguruntaran noiz gonbidatuko genuen. Ados. Zenik izan nion, txeke zuria zuela, nahi duenean, etor... Bale, baina nola geratu zarete? Ez gara geratu, joango gara geratzen. Momentuan nantxe kontzertu ostean, Lotuko dugu hori ere. Bale. Eta atzo, nahiko plan improvisatuan, nik larun batean berri zen bukatu, gustatzen zaita hau inoiz kontatu dut, ez asteburuak hasten direnean furgonetan pianoa, bajua, beste instrumenturen bat, furgoneta gainean piraguak, uretako materiala, palak, txalekoak dena daramazunean, zerrek esan nahi du asteburu oso beteta, oso gozo datorrela. Eta nibili ginen Murillo de Gallegon dagoen ibaia jisten, Gallego ibaia, urbizietako ibaie oso berezia eta oso ezaguna da. Eta hor badago tarte bat, enbutua izena duena, el embudo, pixkate delikatuagoa dena, pixkate arriskutsuagoa ere badena, eta normalean orain arte beti guk oinez bazter batetik egin duguna, baina egokitu zen eguna enbutuan nolako bataioa egiteko,
eta egia esan, antxe David eta Inesekin, eta, gure irakasleekin, garbi ikusi nuen eguna zela enbutu egiteko, eta antxe murgildu ginean, segurtasun neurriak hartuta, hainbat kide basokekin harritan jarrita, eta bar, eta, erronkatxo bat izan da, orain dela pare bat urte diru, zirudien enbutua guretzate bidera ezina zela, eta, pasio hauek ematen dutena da, asko ibilita ikasten ere basoa zela, eta egia esan hori ere maite dut, nola daiteko, txek bat egin nuela, duela bizpair urte egin ezina zirudien, ibai tarte batean. Asteburu guztia horrela, eta Tolosara iristerako, Goiurit Emanolekin afaltzeko hitzordua nuela. Eta antxi bili ginen, hamburguesa gozoa jan, tragotxo bat hartu, eta igandea erabat utxik bukatuta aitortu behar dizuet. Oso goxoa, aitortu behar dizuet. Atzo etxerako eskaiak igotzeko. Lo zaundela. Hirugarren pisuan pentsatu nuen zera behar nula kanpamento base bat. Nik gero itxera iritsi eta argazki bat bidalinean, eta Imanolek erantzun zidan eta inogok ez, eta pentsatu nuen, hau ja, lo dago. Eta duela 30 segundo iritsi da etxera, eta ja, lo dago. Hala da. Pijama jantzi zenuen? Ez. Sartu nintzen, arropa kendu nuen, eta horrela sartu nintzen. Plof, oso ondo. Gaur goizen arte. Zoragarri. Hori ere maite dute, berdintzait oso nekatuta egon, kezkatuta, antxetatearekin, danakoarekin, loa ez dela ia ezerkien zen. Kabroia. Eta hori oso gauz ondia da. Eskotan jendeak ere galdetzen dita, nondik ateatzen boa, hainbestea hauzaiteko. Eta, lo ike aldek, lo. Gehiegi. Nik lo, 7-8 ordu egunero. Ez que zen bidia, jo. Hori bai, beste amaseiak pasaditzaket, gelditu gabe, etxetik kanpo, irratia egin, kontzertuak jo, ensaiatu, mila saltxetan, bai. Baino 8 ordu horiek normalean nahiko erlijioz betetzen ditut, eta hori bada abantaia bat, ez dute ukatuko, beraz hori ere gaurkon ere maite duta. Eta hau esan da, abiatu behar dugu, gure ohiko musikarekin, gure aztenenetako hitzordura. Imanol González Gurutxak egunon. Mikrofono hau iriki beharko dizut, bestela komerilatzak. Egunon. Hamburguesa hon altzegoen. Izan bai, Eta ondorengo tragotxoare bai. Ja hori, igandeak kubatatxo bat hartzen bukatzeare bada iraultzaia, Jo, zago nuke. Nik uste hola jentziarte guta zarro egon litzatekela. Zara inor pentsatu, hola jentziarte rontzalea denik edo, diot. Bere astelenetan kantuan diolako, astelenetan bizi... Bizitzeko gogoa izatea iraultza jeaten lan. Hori da, beraz, igande gauetan bizitzeko gogoa ukitzea ere iraultza izango da, ez? Ze ondo kantatu duzun, Goiuri? Eskerrik asko. Hor bildu zinenetik, zure doai musikalak gora eta gora doaz. Noski, txalo egiten ikasi nuen. Bai, 2 eta 4. Bai, abesten ere hobeto moldatzen naiz. Bai, asko ikasten ari naiz. Noiz behinka pianoarekin jolasean ere aritzen naiz. Eta ez didazuelako, ez dakit. Zer jarri, hemen. Gitarra bat. Marimba bat jarri, ez hori ere joko. Ez da reixa marimba, Bueno. Baina bai. Zuk uste bergainen kolabo bat egiteko moduan zaudela? Bai. Bai. Ni izan nahiteke bergaineko bitxigila. Hau da, hitz egiten ez duen gizon hori. Eta listo. I like it when you dance with me. Ara, nora gertu den hemen gure txatean, Goiuri. Ui? Gostinaren erregea. Gostinaren erregea. Ez que niri bat etortzen zai burura, baina nezakit. Bota, Gostinaren erregea Aitor Zorzano bada. Aitor Zorzano izan zitekeen, baina ez. Maite dugu Aitor Zorzano. Maitasunetik ari gara, Gostin maitakorretik ari gara. Ikusi dut zenetarri den txatera. Spider-Mander. Spider-Mander aspaldiko. Tipo ofiziala. Zer modu zaude? Bueno, eta zer dio? Nik maite dut Los Domingos filmeko Aitormena kantaren bertsioa. Kristona da. Oso ados nago. Eta pelikulari datorkio. Abez batza batek abestuta, onola? Bai, noski. Eta zoragarri, eta Aitormena entzuten dugun bitartean pantailan ikusten dena, eta eske oso ondo, Spider-Mander, oso ados nago zurekin, baina kontatu zer modu zaude, zertan ari zara, zer moduz bizitza. Noiz egingo duzu gurekin zine egintzenen kolaboraziura. Beste piragua plan bat noiz egingo dugu. Spider-Manderre jantzituen txuleta gure elkartean, eta gero esagartu egintzen, nik ez dakit txuletak gaizki egin ote zion, eta... Guztet Imanolek beldurtu egin zuela. Egun hori xelebra izan zen gero. Bai.
Xelebreak gara eta. Xelebrea, egun horren nahiko normala izan zen. Egon zinen Imanolen maien? Bai. Egon Imanolen ondoan. Egun horretan esan zizun zu kostako herri batekoa zarela. Exactamente. Horixe. Bueno, Ematen duenez Pasaia horretako kostaldea da. Imanolen hitzetan, maps atera zidan da esan zian, tau zer da? Hau. Digo, oi, Pasaia. beti aipatzen dugu hau, June, marean eraginpean herrioa duen herri bat, bada pixkat kostako. A ber, ez man Imanolei arrazoia. Kilometroko? Egia da, egun horretan, Imanoletanik irabazi geniola Inigori Piraguan. Hori ere egia da. Ui, ama. Ez dago zer ikusik, baino egia Baino- esan detaios. Pixka gai aldatzeko. Imanolei pixkat pelota ere egite bateko. Ondo, Imanoli pelota egiteko nerekin sartzea da bidea. Bai, nik uste baino. Sentitzen du baino. Nik ez dut gogoratzen hori, baina tira. Hala izango da. Kasualidadea. Gure proposamenekin hasi beharko dugu, Goiuri, eta Venga, ni hasiko zein naiz. hasiko dazu? Ni, entrepreneurs, komentatuko izut, ez dakit nola esaten den, ioko beto esaten duen nik baino. Entrepreneura. Baina, Baina bukaeran pixka gogoak endu behar baina, diozu hau- bizitzari. ez bat, dira asko. Entrepreneur. Entrepreneurs izango da, Baina orduan. ez dut esaten, ese hori. Ez dute. Dos entrepreneurs. Bai, Entre- pixka dola ese hitzali bat. Kontua da gogo gabe bukatu behar duzula hitza. Ados? Bai, ez du balio entrepreneur. Hola, benetako ekintzaile batek, benetako farsante batek esango luke, ja, I'm an entrepreneur. Pixkat dola. Nola esango genuke euskaraz ekintzailea? Ekintzaile, esan berri dut. Benetako ekintzaile batek eluke esango goiurik, nola esango genuke euskeraz? You're not listening to me. You're not listening to me. Barkatu. Ez que entrepreneur... You are not the real entrepreneur. Entrepreneurak ez dute denborarik entzuteko bestek zer esaten duten. Ari direlako sortzen eta Sortzen eta hitz egiten, eta kontatzen. Hori da. Vale, bueno, kontatuko dizuet zer den entrepreneura. Bueno, barkatu, segundu bat. Barka- Spiderman-derrek jobar, baina denbora asko pasada, ja nintzen akordatzen, ja. Hombre, pentsa denbora pasadala, jobar hitza ere garai haietan geratu zan. Mila 1980ko hamarkadan Spiderman-der. Jobar ez du inork esaten bizitza hontan. Egia da. Bada pixka senyor, senyor. Jobar da 2000ero total. Jobar. Bai, egia da. De Montre. Hobeto. Bai. Arranopola. Demonillo. Vale, Zure proposamena, Goiuri. Esan bezala, entrepreneur komentatzera nator. Zer da entrepreneur? Ekintzaileentzako ikastaro bat? Ez. Da, telesail bat Disney Plusen ikusteko aukera duzuena. Eta bertan ze gertatzen da. Bueno, Gonzalo badela enpresari ospetsu baten semea, enpresari honek hotel batzuk dauzka, eta Gonzalo, Robert Bodegasek egiten du Gonzaloren papera, Gonzalo da pixka bat traketxa. Berak aitaren urratsak jarraitu nahi ditu, baina ez du lortzen arrakastarik, ez? Eta aita nekatu egiten da, eta semeari jartzen dio azken aukera gisa, azken negozio bat montatzen dio. Esaten dio, lokal bat uzten diola, eta zerbait egin dezan bertan. Eta orduan, Gonzalo pentsatzen du, nik zer egingo dute hemen, eta joaten da, ekintzaile baten hitzaldi batera. Ekintzaile hori Alberto Casadok gorpuzten du, eta Jakobo izena du pertsonaiak, eta geratzen da pixkat lehiuratuta Jakoborekin, ez? Jakobo da guztiz entrepreneura esaten dugunean burura etortzen zaigun pertsona, ez? Oso ondo hitz egiten duen pertsona bat, oso hitz teknikoak erabiltzen dituena, eta jendea lehiuratzeko gaitasun hori daukana. Bueno, esan bezala Gonzalo lehiuratuta geratzen da, eta orduan elkarrekin erabakitzen dute ekintzaileentzako coworking bat sortzea. Hori da izango dela beraien negozioa. Baina, negozio hori beste porrot bat izan ez dadin, bere aurreko negozioak izan diren bezala, aitak bidaltzen du Julia, alaba, anaiaren gana. Julia Auragarrido aktoreak gorpuzten du, eta orduan, Juliak ziurtatu behar du, anaia ondoari dela bere negozio honekin, eta benetan zela dirua galtzen ari, eta zerbait tajuzkoa egiten ari dela. Eta neska horrek usten du Nueva Yorken lanpostu oso on bat horre ajuteagatik, ez? Olako zerbait? Hori da, berak asko ikasi du, unibertsitatean ez dakitzen bat karrera, ez dakitzen bat master, eta, hor ere badago pixka bat keinu, matxismoari eta keinuak ere badaude ze aitak antza denez ez dauka inbesteko konfiantza alabarengan, naiz eta alaba oso langile fina den eta semea den petralutxa. Baina, bidaltzen du alaba anaiaren gana. Eta orduan, ze gertatzen da coworking horretan? Horrela umore hutsa diren egoera asko.
Ze hor nahazten duzu pertsona bat oso perfekzionista dela alaba, eta pertsona bat desastre hutsa dela anaia, eta pertsona bat farsante hutsa dela anaiaren laguna, eta hor sortzen dira gauza oso barregarriak eta egoera oso barregarriak. Zergatik komendatu nahi dizuedan hau, hasteko pantomima fulekoek sortu dutelako telesail hau. Pantomima fulekoak, aipatu dituan Alberto Casado eta Robert Bodegas dira, badakizue agian ezagutuko dituzte, bereiek egiten dituztela YouTuberako minutu terdiko bideoak, ez? Eta kontatzen dutela, ez dakit, ezkontzak, eta ezkontzi buruzko horrela lau esaldi grazioso, edo Iron Mana egiten dutenak, edo ez dakit, pertsona aspergarriak, eta egiten dituzte horrela humorezko sketch txikiak. Orain salto egin dute, eta formato luzeko telesail bat egin dute, eta niri nola, bideoiek asko gustatzen zaizkidan pantomima fulekoak, nuen esperantza telesailak ere, zegit, barregarri izango zela edo, eta aitortu behar dizuet baietz, gustatu zaidala, gomendatu nahi dizuet, ikus ezazue, egia da, agian momentu batzuetan errepikakorra egiten dela, ze egoera ez da asko aldatzen, ez? Atal batetik bestera, egoera horixe da, anaia, kaskar, arreba, ondo, fin, baina oso serio, eta hor sortzen dan talkan, talka bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, ez? Eta orduan, izan daiteke momentu batzuetan errepikakorra, baina niri gustatu zait, uste dut oso txukun egina dagoela, gidoia ondo idatzia dagoela, kameotxo batzuk badaudela, beste humoregile batzuk eta agertzen dira, eta orduan hori ere interesgarria da ikustea, eta esaten duza, ara begira, nik honen bakarrizketa bat ikusi dut, edo, aktore hau ez dakit non ikusi nuen. Beraz, guztiz gomendatzen dizuet, eta gainera, gomendatu nahi dizuet berezik telesail hau, ze auragarri da gertzen da, eta niretzat auragarri dok egiten den guztia, gustatzen zait. A vivir. Hementxe, emprendedores telesailaren proposamena, Disney... Entrepreneurs, barkatu. Disney Plusen ikusgai duzuena, eta esan da bezala, auragarri da ipatu duzu, baina beste guztiak ere, ikusteko moduko aktoreak dira, eta batzuk esango nuke, estreineko zorrela fikzioan? adibidez? Victoria Martinik ez dut inoiz. Hori da Victoria Martin? Beste zerbaitetan Akaso bai? agertu da, baina bai, egia da, horrelako papertxoa, egian bai lehenengo aldiz. Ados, hausi hurrengo proposamena. ¿Tú qué te dedicas? Al bádminton. ¿Y te ganas la vida con eso? Me has preguntado a qué me dedico, no con qué me gano la vida. ¿Sabes dónde está Yakarta? ¿Qué? Te va a encantar cuando vayas. 1, 2 y... Sé que suena raro. Me siento aquí para decirte que tu hija puede ser la mejor de España en un deporte que tampoco conoces muy bien. No es que suene raro, es que suena mal. Yo no quiero ser amigo tuyo, pero nos va a tocar hablar de muchas cosas. ¿Eso le dijiste a la otra chica? Imanol, hauxe zure proposamena, Jakarta. Bai, Jakarta, da Movistar Plusen telesail bat, eta guengoz nik esango nuke ez dutela beste denboraldirik ingo, telesail bada, dauzka 6 kapitulo, eta egia esan telesaila beak eta denboraldiak beak nahiko konklusibo bukatzen du, ez dakit hemendik ateratuko duten spin-offen bat edo zerbait, baina bueno, guengoz behintzat da telesail motz bat. Eta egia esan gustatu zait pila bat. Traileran entzun duzuen bezala, da gizonezko baten historia kontatzen du, beak badmintoneko entrenatzailea da, eta beak, bea dabil gazten bila, txapelketa bat irabazteko, edo bintzet Espainiko txapelketa oso garrantzitsu bat irabazteko. Hasiera baten ez dakigu zeatik, ez dakigu zein dien bere motivazioak, azken baten ikusten duguna da ikustatzaile baten lana burutzen duen pertsona bat bezala, da bilena Espainiko badminton jokalari hobenaren bila da bilen lan horiek burutzen. Pixkanaka jute beha ezagutzen, eta hor konturatzen geha baita baditula beste
bueno, ezkutun dauden gauza batzuk. Eta irutzai dela telesail bat nahiko goxoa, oso ondo landuta, dauka sentsibilitate oso berezi bat pertsonaia jorratzeko garaien eta bi pertsonaien arteko harremana garatzako garaien, ze, bueno, pertsonaia honek, pertsonaia nagusi honek topatzen du 17-16 urteko neska bat, dirudina oso ona dana badmintonen eta, bueno, beraien arten harreman bat sortzen da. Badaren momentu desente, pixkat ikuslea arraro sentiarazten ditunak, ze jorratzen du gai oso potolo bat, eta telesail honen sortzailea da Diego San Jose, eta berak elkarrizketetan aipatu du gai hori promozionalki ez dela asko luzatu, ez dela kontatu, nahiko bigarren puntu baten, o nahiko bigarrengo maila baten jarri nahi izan dutelako, baino ez ziotelako nahi garrantzi guztia horri eman. Eta azken baten da, sexu, nola esaten da, jazarpen ez dakititza ondo da esan da, baina, bueno, telesailen bertan badaude tokamientos eta, nola, ez dakit nola. Ikutuak? Bueno, ikutuak egon ziren, iraganen ikutuak egon ziren kasu batzuk azaleratzen dien egoera bat. Eta pertsonaia nagusiakin sortzen da hor egoera raro bat, ze azken baten da, ez dakitzen bat urteko, Javier Kamarak zenbat eukiko ditu? 60 asko. 60 urteko gizon bat, batek pasatzen ditula, ordu asko, 16-17 urte inguruko. 58 ditu Kamarak. Ez que urte asko bota diziozu, Egia pelikulan gaula bereziki zartuta karakterizatuta, eta igual horrek despistatu nahu bai. Eta parte, Javier Kamara dalako aktore bat super ezaguna, urte pilatetan ezagutu eguna, eta irutze egu. Bide batez, Diego San Jose ipatu duzu, irundarra, baia semanitatik gidoilari hasi zena, eta tartean pelikula askotako gidoilari edo gidoi laguntzaile, bueno, gidoi laguntzailez, gidoilari kide izan dena, batez ere Borja Kobiagarekin, apellidos baskos, katalanes, fedetarras, eta beste batetan. Mikel Pagadiren oso laguna. Instagramen askotan kubatak edaten agertzen dira elkarrekin. Beraz, igandeetan, soziedera gombitatzeko moduko bi pertsona. Ostra, Pagadirekin atzo soziederan hile ingo ginen parrezka. Eta irutzet oso interesgarria dela, ze bai jolasten du pixkat ikuslean iritzi hoiekin edo aurre iritzi hoiekin, eta azkenen trailerren baita ikusten den lehenengo gauza da, 60 urteko gizonezko bat, gerturatzen zaiola 16 urteko neska bati, esaten badmintonen jolasten erakutsi behar diola, eta denbora pasa hartutela batera, eta, bueno, hor sortzen dian harreman mota horiek oso ondo jorratzen ditu telesaiak, eta esan bezala, daude momentu batzuk gauza bat diruditenak, eta esango nizueke denbora bat emateko telesaiai, bukaeraino ikusteko, eta konturatuko zatela gauzak ez dutela ematen dutena izan behar. Ados, hause Imanolen proposamena. Jakarta, hau ere Disney Plusen? Ez, Movistar. Movistar. Denak Plusarekin bukatzen dira, eta nastu egiten ditut. Movistar Plus horretan ikusgai duzuena, Jakarta, telesail laburra, eta, Imanolek oraintxe azaldu berri duena. June Romatet, zure proposamena ere azartu behar du? Nire proposamena da 5. denboraldi bat, eta pixkat dator proposamena gogoa dukadalako ikusteko, baina baita ere ea bukatzen den behingoz puntu horretatik. Zergatik, nik dakart Stranger Things 5. denboraldia, orain estrenatuko dena, zauraren bukaeran, eta telesaio hasi zen 2016an, urrengo denboraldia izan zen 17an, 3. 19an, 4. tarte bat gehiagora 22an, eta 2025an gaude, 2025 bukaeran, eta 3 urte itxaron behar izan ditugu seria ondo bukatu alizateko, orduan pixkat hortikan doa. Stranger Things ezakit, berez nahiko ezaguna da, eta historia jakitea, ohikoa da, baina, hasten da, agertzen dela neska bat, esperimentu bat dirudien neska bat, 11 izena daukana, eta horrez gain, Will, protagonistetako bat, desagertu egiten dela, eta hor sortzen dira, bi munduen artean dauden borrokak, eta eriotzak, mila gauza ezberdin, gauza arraroak gertatzen dira
mundu errealean edo esango genuke, eta familia oso gutxi dira konstiente zer gertatzen ari den. Orduan hemen ikusten duguna da, lehenik eta behin nola hasten diren mutil gazte talde bat Elevenekin batera borroka horretan, eta nola doazen implikatzen haien familiak ere. Eta 5. denboraldi honetan hasiko dugu denboraldia 4. denboraldiko gertakarietatikan urte betera, eta beraien talde honek edo nahi duena da Vecna protagonista gaiztoa edo izango litzateken hori aurkitu eta hil lehenik eta behin ja dena bukatzeko eta normaltasun horretara itzultzen saiatzeko, baina noski denboraldia hasi eta misioa komplikatu egingo zaie, hor hasiko dira gertatzen bi munduen arteko borroka eta gauza raro guzti horiek, eta alde batetik nator gomendatzera pixkat bukatzen delako ja eta historiari bukaera bat emango zaiolako, baina nik ere egia da gogoa daukadala jakiteko behingoagatik nola amaituko den hau guztia, egia da ikustea ere polita izaten dela, badauzkalako efektoa aldetik eta mila efektu ezberdin eta ondo egindakoak iruditzen zait gehiengoak behintzat, badaude batzuk esaten dezuna, hau pixka jontzaizue. Baina, horixe, 5. denboraldia datorrela, azaroaren 26an 4 episodio aterako dira, abenduaren 25an 3 eta abenduaren 31an azkenekoa. Eta esango nukenagatik, nahiko luze doaz, eta uste dut azkenekoa ia pelikula bat izango dela. Amatxo maitia, Stranger Thingsen estrenore bat dator, azaroaren amaierarako, nun izango da ikusgai, parkatu? Netflixen. Eta horixe Juneren proposamena, eta hemen minutu gutxi dozkagu, izan, Manu? Nola esan izuela protagonista? Eleven. Eta nungo uste zuela? Eleven? Nungoa dan? Bai, Bizkaitarra. Esango zu, nungoa zan. Ze Eleven. Efectivamente. You needed help. Hor. Ze, gustora geratu garen, Zuk behizatela Robert Bodegas eta Alberto Casado. Ez dakit zein den zein, baina zuek bai, entrepreneur horiek bezain txotxoloak. Alaxe zarete. Badakizunik egin nola dokumental bat ekintzaiei buruzkoa Goiuri. Zer? Hoiz izut kontatu inoiz. Zer? Goiuriren albegi aldatu. Zer? Dola gutxi galetu zen idan. Oraindik bada zerbait ez dakiguna zuta zau antenan gertatu zen. Ez dut gogoan. Ni bai, hori galetu zen idan. Bai. Bueno, gaur deskurritu dut gauza bat. Zer? Pinponeko entrenatzailea eduki zenuela. Bueno, ni mai tenisean federatuta ibili nintzen. Federatuta? Lehiatzen nuen, aste burutan. Bizikleta baino lehen edo ondoren? Bizikleta baino lehen, kirol pilo bat egin dituen tenisa, gero, multikirolare egiten genuen noski, Tolosan behintzat, garaietan, eskupelota, saskibaloia, eta futbola egiten genituen. Baina gero nik bizikleta asko maite nuen, eta egiten nuen ere kasa, baina lehiatzen nuen bai tenisean, eta baita mai tenisean ere. Bai. Osea, que hoy milian aurretik edo ondoren? Hoi soldados que egin aurretik. Ai, ama, hori egiten nuen, eta behin, lagun batek engantzatu ninduen startup camp batera, beraz, asko dakit sekta honi buruz, asko dakit sektaren hizkuntza eta parametroi buruz. Startup camp, Valentziako Unibertsitate Politeknikoan. Iritsi ginen area, proiektu mierdoso batekin, baina irakasle guztiak txonditu egin genituen. Hori da, entrepreneur batek egiten duena. Hala izan zen, eta pasaziren 7 ordu, eta neukan, unibertsitateko arduradunak ikastara hobetakoa, eta rektorea eta bestea, ea dokumental bat egin nezakeen, han gertatzen ari zenaren inguruan. Eta egin zenuen. Eta egin nuen. Ni, gehatzen naiz, hau bete hortz. Ez da gutxi gorako Goiuri. Inigorekin. Haude berarekin eta egunero... Niokerna da, lehenengo egunetik gugen dela parrandan ja irakasleekin, ez dakit, gunaiko jende mediokera ginean, eta gainera, ezkinen oso salmenta hona egiten ari, baina alaxe gertatu zen, eta, bueno, egunen batean kontatuko izuet gehiago. Orduan, entrepreneurako burrengo denboraldian, antxe espero zaitut inigo. Egia esan, ekintzaileen gauza nazkagarri guzti horiek ezagutzen ditut.
jendeak nola flipatzen duen bere buruarekin eta horrelako kontuak. Tira, azken ordukoaren bila egin behar dugu salto Bilboko estudiotara, Itxaso Leon Kareaga lankidea antxe dugu, eta Itxaso, egunon? Badirudi Itxaso entzuteko arazoak ditugula, ea orain Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, orain? Orain bai, aurrera. Orain bai, aipatzen ari nintzen, gaurko azken ordukoaren baitan, astelen honetan arartekoak ebazpen bat eman duela Barakaldoko udalari Burtzein auzoko Zubiletak kalean bizi ziren eta gizarte larrialdiko egoera jasaten ari diren bi familiari aldi baterako bizitegi irtenbide bat eskaintzea gomendatzeko. Egoera horren jatorria 2024ko irailaren 29an izandako istilu larri batean dago, pertsona bat hil eta 3 zauritu ziren orduan. Horren ondorioz Barakaldoko instrukzioko 4 zenbakiko epaitegiak babes neurriak eman zituen eraginpeko inguruneko pertsonei eta ondasunei dagokienez. Halere, etxebizitzetako 2 bortxatuak izan ziren eta altzariak suntsituak bizigabe geratu. Odolkidetasunezko loturak dituzten 2 familiak kaltebera kalean utziz. Lehenengoa 4 kidek osatzen dute, hoien artean 65 urteko gizon bat eta 168ko desgaitasun maila aitortua duen anaia bat. Bigarren familia 80 urteko pertsona batek eta bere alabak osatzen dute arartekoak azaldu duenez. Orain arte euren laguntza eskaerei etzaile erantzunik eman, familiek oraindik ez dute bizitoki egokirik eta haien prekarietate ekonomikoa larriagotu eginda diru sarrerak bermatzeko errentaren prestazio ekonomikoak eten egin direlako arartekoak gaineratu duenez. Aldi horretan, familiak ibilgailu partikularretan bizi izan dira eta gaur egun baratze batean daude aide batek aldi baterako lagatako txabola batean. Eta bestalde, kanpora begira ere jarriko gara, izan ere Vatikanoak ikerketa abiatu du Rafael Zornoza Kadiz eta Zeutako gotzainaren aurka 1980ko hamarkadan Madrilen apaizenean adingabe bati sexu erasoa egin izana egotzita. Pederasteagatik gotzain bat kanonikoki ikertzen ari den lehen kasua dela aipatu behar dugu Espainiako estatuan. Informazio astelehen honetan argitaratu du El País egunkariak, bertan azaltzen denez, biktimak uda honetan kontatu zituen gertakariak fedearen doktrinaren dikasteriora bidalitako salaketa batean. Bertan azaltzen denez, erasoak 21 urte bete zituen arte luzatu ziren eta garai hartan bere homosexualitatea aitortu zion Zornozari eta honek biktimaren kontakizunaren arabera konbertsioterapietara eraman zuen bere homosexualitatea sendatzeko erasoak ostera gertatuko ziren lekuan. Informazioa publiko egin ostean, Kadizeko eta Zeutako gotzaindegiak akusazioak ukatu ditu eta agenda aldi baterako eten duela ere iragarri du, gertakariak argitzeko eta jasotzen ari den minbizi tratamendu gogorra delata. Hedabidei bidalitako komunikatuan gotzaindegiak adierazi du egiten diren akusazioak duela ia 30 urte izandako gertakariei buruzkoak oso larriak direla eta gainera faltsuak. Hementxe utziko dugu informazioaren eguneratzea, 12etan itzuliko gara informazioaren ariaren 2. edizioan. Eskerrik asko Itxaso Leon, hausi azken ordua guk aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko Goiuri, June eta Imanol galdera badaukat zuentzat. Hasteko, ea identifikatzen duzuen hau. Some of the old songs, Sam. Yes, ma'am. Where is Rick? Rick. Baina ez du lortu. He went home. Does he always leave so early? Oh, he never. Well, he's got a girl up to the Blue Parrot. He goes up there all the time. You used to be a much better liar, Sam. Play it again, Sam, Casablanca pelikulaz ari gara, eta nire galdera da, ea pelikula ikusi duzuen hasteko. Bai, Ez. Hala ere, puripurian dago, hau, orain estrenatu berri. Ez, hori karri nahi dizuet. Amar klasiko. Amar klasiko dakartza filminek bere katalogora. Eta horren artean, beharrezko pelikula batzuk. Arribitxiak. Hasita, bueno, Casablanca ipatu dugu. Ez dakit, Kubricken The Shining. The Shining, Eyes Wide Shut, adibidez, pixkat Kubricken hasieratatik bukaeretaraino, edo pixkate hor bere ibilbidearen hainbat pieza. American History X, 80ko hamarkadako pelikula ezinbesteko bat. Ez dut ikusi. Humphrey Bogartari gara aipatzen nolabait Casablanca pelikulan, baina beste klasiko bat nun Bogart dagon bakalekin batera Cayo Largo, ez dakit,
noir zine eta noir kontzeptua gustoko duzuen ontzako, ezinbesteko beste pieza bat. Ze gehiago, Clint Eastwooden dena, Harry el Sucio, Wow. Ejecución inminente, Sin perdón, horrelako klasikoak, pixkate western honenak, hor daude, aipatu dut Casablanca. Beste bat, June, hau oso zure gustokoa honek behar du izan, Los Goonies. Goonies da niretzat pelikula, bai. Bai, ezta? Bai, ez da, da oso nire ondo, bai. infantzia. Pentsatzen, esan bartzen nula ez dut ikusi. Ez dakizute zenbatetan etorri ez da nahi zen posible. jertxearen azpitik Gooniesen kamisetarekin. Bai, Goonies oso jone da, bai. Bai, eta esaterako beste pieza batola oso garrantzitsua, Blade Runner, Ridley Scottena. Bai. Igual denok ikusi dugula, baina seguru badagoela jendea ikusi ez duena eta pelikuloiak dira eta filminen plataformara datoz, lau egun barru, horrela, Damba. Beste pelikula erromantiko ezinbesteko bat. Ui. The Bodyguard. El guardaespaldas. Whitney Houston, Kevin Costner, pelikula puxka. Hau ikusi daukazue? Bai. Goiorik ez. Nik Goiorizuk ez ikustea. Ez, kontua da, badakidala ze pelikula den Whitney Houstonek pelikula horretan abesten duelako. Abesti ezagun hori. Eta badakit estena hori dagoela, eta badakit hori gertatzen dela, baino ez dut inoiz pelikula ikusi. Pixkat antzekoa gertatzen zait, beste batzotan pelikula batzuk oso ospetsu egiten direnean, estena batzuk ikusi dituzu, edo agertzen zaizizulako, noiz behinka igual tarte bat agertzen delako albistegi batean, edo bideo batean, edo dana delakoa, baina pelikula osorik ez, eta hori gertatzen zaitu guardaespaldasekin. Izenburu hauek guztiak, badatoz filminen klasikoen katalogo horrekin bat egitera, eta uste dut, Mad Max trilogiari ikusteko aukera izango da, kriston pelikulak, eta uste dut, merezi duela, hauek nolabait gurera ekartzea, badakit ez daudela puripurian, baina batzutan aldarrikapen hori ere egin behar da, ez? Klasiko batzuk berreskuratzea ezinbestekoa delako, batez ere, ikusten dituzunan gero gertatzen delako, nola bizi izan du naiz ni, orain arte hau ikusi gabe. Nahi pasatitzean Into the Wildekin adibidez, hemen kontatu dut inoiz, Gartxotek eta Goiurik, duzula ikusita, baina Eddie Vedderren musikak flipatzen nau, nik ezagutzen nuen banda sonora hori guztia, eta bapatean pelikula ikusi, eta nola egon naiz orain arte hau ikusi gabe ez, uste dut, hauetako pelikula batzuk ere, badirela pixkatzuen bizitzan mugarri izateko modukoak, eta filminen katalogo horretan izango dituzuela. Eskerrik asko, zerrenda osatuko dut, eta ikusiko dut, klasikoak zerbaitengatik dira klasikoak. Bagoaz aurrera entzuleok, goizeko 11:08 minutu hementxe Naiz Irratian, Bigarren Kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Kantatu nahi, orduan kantatu, dantzatu nahi, orduan
alzato. Gure inguruan aldaketak ematen dira une oro eta horien artean moldatzen saiatzen gara egunez egun. Geroz eta teknologia aurreratuagoak ditugu eskuartean erabiltzen ditugun gailuetan edo azken aldian besterik gertatuko ez balitz bezala adimen artifiziala erabiltzen dugu batzuk egunero eta besteek astero. Gauza batzu ezin dira. Gure hauetan eta eskuetan teknologia besterik ez dugun egun hauetan gutxik hitz egiten dute izan beharko genuken beldur edo errespetuaz. Gutxik azpimarratzen dute erabiltzen dugun teknologiarekiko izan beharreko burujabetza. Beraz, nork gobernatzen du internet? Gauza batzu. Erronka digital honen aurrean euskal komunitatea martxan dabil eta horren adibide dira Euskara Bildua jardunaldiak. Aurtengoa 14. edizioa ospatu berri dute, Santelmo Museoan izan ziren pasaden astean, eta haiek azaltzen duten modura egungo erronka global bati begiratzen diote haien txikitasunetik. Hau guztia ondo aztertzeko gaur gurean dugu Eli Pombo, egun honetan ongi etorri Eli. Barkatu, Eli, orain bai, egun honetan ongi etorri. Kaixo, egun hon danoi. Bueno, Eli, guk normalean elkarrezketak hasi baino lehen bi galdera egiten ditugu eta galdera horiek goiurik egingo dizkizu eta gero ja sartuko gara elkarrezketan bertan. Kaixo Eli, begira, bi galderak honakoak dira, zuk bietako bat aukeratu behar duzu erantzuteko, ez da beharrezko biak erantzutea. Eta lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina, ezin duela jaio zinenetik orain artekoa kontatu dezakela soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero pelikula batean ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea, edo nola irudikatzen duzun zure funerala. Beraz, bi galdera dira, badakigu ez direla galdera erreixak, baina horixe, bietako batekin nahikoa. Pelikularena edo hiletarena. Bigarrenak pixkat juju emate dit. Orduan lehen aukeratuko dut. Ze etapa, bizitzako ze etapa, nik uste gaur egungoa, zan nahi dut, pasatzen zeitena da, ikasle nintzen garaikoa gauza pila bat ahaztuta ditu dala, eta orduan oraina bizi dudala, eta orduan erresago gogoratuko naiz, orain bizi naizen gauzetaz, da gainera uste dut garai politean nagola, gustoko dudana egiten, eta hauxe aukeratuko nuke. Zoragarri. Hori da oso sentsazio polita, oraingoa. Bai. Esan bai, oraingoan zentratuta elkarrizketan sartuko gara Eli pixka bat aipatu dut ez, eta aurkeztu dut Euskara Bildua proiektua bera, nola azalduko zenuke zer den edo nola sortu zen Euskara Bildua? Sortu zen, pentsa, aurtengoa da 14. edizio izan da, 2012an sortu zen, eta bururatu zitzaigun, hori behartzela topagune edo elkargune bat, hizkuntza, gure kasuan euskera eta teknologiari buruz hitz egiteko, kanpoko adituak ekarriko zituen foro bat, bertako esperientziak ezagutarazteko aukera emango zuena, bertako eragileen arteko saretzea ahalbidetuko zuena, eta pixkat burutazio horiekin, forma ematen hasi ginen Euskara Bildua jardunaldiari, pentsa, 2012. urtean. Eta 2012. urtean hasita, esan bezala ez, 14 edizio pasa dira, garaiak aldatu dira ordutik ona, teknologiak aldatu diren bezala, suposatzen dut gaiak ere aldatuko zirela, beraz. Jungea, gai momentuan saiatu izan gera beti, gure intereseko batetik edo gure gandik gertu zeuden gaiak, eta baita ere, momentu bakoitzean pilpilan zeuden gaiak aukeratzen, eta pentsa, okerrezpanago uste dut, lehenengo edizio izan zela, guztiz hizkuntza teknologien inguruan hitz egiten zuena, gero ikusentzunezkoak ere landu genituen, eta horrela jungea evoluzionatzen, ez? Gu ere,
egia da, azkenengo urteetan, teknologia burujabetza izan degula oso ardatz, ze uste dugu, pasadan astean esan nuen bezala, momentu estrategiko batean gaudela, eta beharrezkoa dela gai honi buruzko kontzientzia sortzea eta divulgazio lana egitea. Sartuko bagina ez, eta sarrean aipatu duen bezala, sartuko bagina zu webgunean, lehenengo eta behin irakurriko genukena hori da ez, nork gobernatzen du internet eta burujabetzari, beraz, garrantzia handia ematen diozue, helburu nagusia bada ez, pixka bat hortik komunikazio eta burujabetza lotuta izatea, baina izango dira azpian ere beste hainbat helburu zeintzu dira. Bueno, esan deten bezala hori, gai orokorraren inguruko divulgazio egitea, baina gero baita ere, hizkuntzak, gure kasuan euskerak, ingurune digitalean eta arlo teknologiaren esparruan, izan behar duen presentzia nola bermatu behar dugun ikustea, zer egin genezaken, eta orokorrean munduari begirada, munduari edo ingurune teknologiko honi behintzat begirada kritiko, etiko eta arduratsu batetik begiratzea. Aurtengo edizioa pasaden asteartean izan zenuten, San Telmo Museoan izan zineten, eman dizue denbora ordutik ona landutako hori barneratu eta buelta batzuk emateko? Ez gehiegi. Gure hau uztartu behar dugu gure eguneroko lanarekin, eta baditugu hori eguneroko tasuneko beste hainbat kontu, oraindik ez dugu tarterik izan, behar bezala zaten dena reposatu eta gogoetatu eta hausnartu ahal izateko, baina ari gera, Ze, hilaren bukaerarako argiarekin batera enkartatuko dugun euskarri bat ondorioekin atera nahi dugu, zerbait egin behar dugu. Oraindik baduzu pixkatxo bat pentsatu eta dena ondo aztertzeko tartea. Asteartean zemuzko harrera izan zenuten, bertaratuko zen jende ezberdina, eukiko zenuten haiekin hitz egiteko tartea, ez da? Oso gustora egia esan, San Telmoko aretoa bete genuen. Bete genuen, ez da zuzena, jendea etorri zen, ez da guk bete genuela. Jendeak, gonbidapena onartu eta animatu zen etortzera. Gonbidapen bidez ez du funtzionatzen, baina iragarpena ikusi eta animatu zen, interesa piztu zuen, eta zentzu horretan oso gustora, eta gainera nik uste dut Euskara Bilduak lortu duen gauza bat badela, batzuentzat bederen bihurtu dela zita bat urterokoa, ingurukoekin topatzeko ere momentua, eta batzuk izan digute, atzeden aldiko tartea luzeagoa jarri. Gero edukietarako gutxiago daukagu egia zen. 9:00etan hasi zenuten pasaden asteartean eguna, eta ordu bat terdiak bitarte aritu zineten, hizlari ezberdinak, erakusleioa edo deiturikoak, gogo eta ere egiteko tartea izan zenuten, eta bertan agian, hainbat gai eta hainbat hizlari izan zenituzten, beraz agian pixkatxo bat errepasatuko dugu bertan landutakoa. Lehenik eta behin izan zenuten, sarrera egiteaz gain, adimen artifizialaren inguruko politikak eta geopolitikak aztertu zenituzten Manuela Bataglinirekin, ondo esan badut? Bai, ondo. Manuelak baten batzuk ikusi zuten pixkat hitzaldi konspiranoiko moduan, baina egia da, bera tesi alantzen ari dela eta asko ikertzen duela, eta berak esaten zuen, hau ez dezute, orain esaten ari naizen hau, ez dezute edozein tokitan topatuko, Googleek ez dizkizue emaitza hauek emango, ez? Eta orduan pixkat bere diskursoa edo bere ikuspegia zer izan zen, konstatazio bat, enpresa teknologiko erraldoiek parte hartzen dutela, azken finean, edo parte hartu dutela eta parten hartzen dutela, egun ere, erabaki politikoetan, azken finean, agintari politikoekin ez dituzten harremanez lagunduta, eta hor egin zuen, Estatu Batuetako presidente desberdinen errepaso bat, horrelako gauzak ez diela soilik Trumpen
burutazioa lehenagotik dator, ez? Clintonek neoliberalismoa legez babestu zuelako, ondoren jarraipena eman zion Bushek, Obamak ere bere ekintzak egin zituen. Orduan azken finean, nolabait erabaki politikoekin ere erraldoi teknologikoen interesak babesten direla, moldatzen dela, ez? Politika arauak eta legeak interes horietara, eta horrek zer eragiten du, azken finean, teknologian mundu mailan botere konzentrazio ikeragarrizkoa dagoela. Biden saiatu omen zen konzentrazio honi aurre egiten, baina arrakasta gutxirekin. Orduan azken finean, hori da gaur egungo errealitatea, ez? Gobernantza dezentralizatu bat dena teorian internet, errealitatean ez dela horrela. Beraz, goiza potente hasi zenuten, batez ere batzuentzat konspirazioak izan baziren esandako hoiek edo, agian beldur pixkatxo batetik ikustea delako, ez, agian hori zelako sentsazioa. Bigarren, Manuelarena ondoren Amadeu Abrilekin egon zineten, hau katalanez izan zen hitzaldia, eta interneteko desgobernu antolatzea zaila da zen titulua. Desgobernu bat antolatu daiteke? Bueno, aikan erakundeari buruz hitz egin zuen Amadeuk, bai Amadeuk eta bai ondoren Josu Baliñok, .eus fundazioko zuzendariak, biek, harreman estua daukate, ze Amadeu izan zen .cat fundazioko zuzendaria eta cat domeinuen sustatzailea. Orduan, esparru eta lan eremu antzerakoan mugitzen dira eta aspaldiko harremana daukate, orduan elkar oso ondo osatu zuten beraien hitzaldien bidez. Biek hitz egin zuten aikan erakundeari buruz, aikan erakundea bada desgobernu hori gobernatzeko saiakera bat, 98. urtean sortutako erakunde bat da, irabazi asmorik gabekoa, berez ikanek ez du interneteko edukia kontrolatzen, domeinuen kudeaketara bideratzen da bere funtzioa, baina egia da azkenean politika digital orokorrean paper aktibo bat betetzera ere bideratzen dela, ez? Eta Amadeuk esan zuen bezala, bertan erabakitzen dira interneta arautuko duten politikak. Bertan daude ordezkatuta erakundeak, daude ordezkatuta ere bai lurraldeak, estatuak. Orduan, bastanteko zaila da ulertzea aikanen gobernantza eredua eta konplexotasuna, ez? Josu Baliñok zentzu horretan, guztet, interesgarria dan zerbait aipatu zuela, ez? Zorionez, euskal komunitateak badauka gobernantza global horretan ordezkaritza bat, .eusen bidez, baina egia da, ederra litzatekela beste maila bateko ordezkaritza politikoagoa ere izatea, eta era berean, aikanez gain, beste bi erakundetan parte hartzea interesgarritzat jo zuen euskaldunontzat, bat da Internet Governance Forum, eta bestea da, hau sortu zuen Nazio Batuen erakundeak, interneteko politikei buruz eztabaidatzeko, eta bestea da Internet Society, interneteko erabiltzaileak biltzeko gune bat, eta horra adibidez katalanek badaukate beraien ordezkaritza, baina euskaldunena ez dago. Orduan zentzu horretan, zerbait ikasi genuen baita ere. Beste, hainbat hitzaldi ere izan zen dituzten, eta egia da denetan sartzea kostako zaigula, baina bai, badagoela beste bat ni.eus, zure pribatutasuna gure hizkuntzan izenekoa, ez? Euskarazko posta eta Odei Seguruaren inguruan hitz egin zenuten, ez da? Bai, hau izan da, izango da, espero dugu hemendik gutxira martxan jarriko den zerbitzu bat, ametsa hor tartean dago .eus fundazioarekin batera eta Azkoere fundazioarekin batera ere, eta helburua da, hori, Gmaileko kontu bat izan ordez, eukitzea, posta kontu, seguru eta pertsonal euskalduna, esango genuke, ez? Orduan hor, zerbitzu hori lantzen ari gara, garapen fasean dago, baina, iragarri genuen eta aukera eman dugu eta hor luzatzen dugu deia, badator.ni.eus helbidera sartuta,
zeure ni.eus domeinua erreserbatzeko. Pues martxan jartzen denean, zuk nahi dezun hori euki dezazun, ez, erreserbatuta. Eta gutxi gora bera, ez dakit hau esan daiteken edo nola kalkulatu daiteken, gutxi gora bera noizko aurre ikusten duzue edo gustatuko litzaizuek ez zuei behintzat ni.eus erabilgarri izatea. Aurre ikusten da martxorako egongo dela. Eta badakizue nola dien gauza hauek, ez? Obrak bezala, ez? Zeratzeko joera daukatela. Baina, neko genuke, eta hori dago aurreikusita martxorako martxan egotea. Ados, adi egongo gara horri beraz. Itzaldiez gain, erakusleioak ere deitu diezuen hau izan zenuten, eta 3 erakusleio izan zenituzten. Zer dira, zehazki eta zer landu zenuten? Erakusleioekin lortu nahi duguna da, pixkat urte hauetako esperientziak erakutsi dugu Euskara Bilduak biltzen duen publikoa bastante heterogeneoa dela, badaudela, igual maila diskursiboagoa eta maila intelektualagoan gaia landu nahi dutenak, beste batzuk askoz praktikoagoak, batzuk teknologiaren ezagutza gehiago daukatenak, besteak komunikazioko perfil gehiago daukatenak, zaila da ere, guztientzat ondo egokituko den egitarau bat prestatzea, baina bai jabetu gehala nolabait uztartu behar ditugula bi kontuak, ez? Bat, divulgazioa, diskursoa, zerbait planteamendu orokorrak direnak, eta bestalde gauza praktikoak, ez? Jendeak ezagutu nahi du bere inguruan besteak zer ari diren egiten, eta zorionez Euskal Komunidadea badirudi ez dugula ezer egiten, baina oso aberatsa da. Eta askotan ez dugu jakiten batak bestearen berri. Eta erakusleioa atala, aurten sortu dugun atal bat da, eman diogu formatu bat izan dira hautatutako 3 egitasmo, eta bideo labur batzuk egin ditugu jardunaldian zehar proiektatu direnak, eta saiatu nahi dugu, datozen edizioetan ere, izatea eskaparate bat, ez? Erakusleio bat, hemen teknologia burujabetzaren alorrean egiten diren egitasmo, antolatzen diren ekimen eta antzerakoak iragartzeko. Eta aurten aukeratu ditugunak izan dira bat Baionako Bernat Etxepare Lizeoko esperientzia hezkuntza mailan software librearen erabileran eta burujabetza teknologikoaren bidean egiten ari dien lanketa izpide hartuta. Gero beste izan da Zibergara elkartea, dela Debagoienan teknologia burujabetza sustatzeko sortutako elkarte txiki bat, eta zikloan aplikazioa dela hilerokoaren jarraipenerako aplikazio bat, datuen pribatutasuna zainduz eta modu burujabean planteatua. Horiek izan dira urten aukeratuak, bai. Erakusleio hauetaz gain, bukaera aldera izan zenuten gogo eta gune bat, euskarazko hizkuntza teknologia propioa posible alda galdera horretan, ez? Suposatzen dut gogo eta luze joango zela eta agian nahi baino denbora gutxiago izango zenutela hontaz hitz egiteko, zein izan ziren bertan ateratako batez ere ondorioak edo eztabaidak? Bai, zuk diozun bezala normalki gertatzen dena da gogoeta eta mainguru eta horrelakoetan denbora juten dela, ez? Eta azkenen esaten zu, ze ondorio atera ditut, zer hitz egin dugun, baina motz geratzen da, baina nik hemen apuntatuta ditut ondorio nagusi batzuk. Bat da, solasaldian parte hartu zuten hitz katedrako zuzendari den Aritz Soroa, ikerlariak, eta Elisabete Garziak Eusko Jaurlaritzako eraldaketa digitaleko zuzendariak. Orduan, batetik Soroak azpimarratu zuen ikerkuntzaren garrantzia, ez? Ingelesa edo gaztelania bezain ondo egiten duen eredu bat nahi badegu, ikerkuntza ezinbestekoa dela. Galdetu genion, zertarako behar genuen, ez? Hizkuntza teknologia propio bat, gaur egun ja ChatGPT eta antzerako euskeraz ere baldin badakite, eta hor interesgarria izan zen Soroaren pixkat ekarpena, azken finean berak esaten zuelako, eredu handientza lehentasuna ez da euskera, beraz kalidadean ere ez diote gehiegi erreparatzen, eta bestalde, hizkuntzaz haratago junda, euskal kultura ere ez dutela ondo ezagutzen eda. Ez da holako hemendik eraikia, ez? Eta adibidez esaten zuen, trivial formatuko galderak egiten badizkiogu, emaitzak nahiko kaskarrak ematen dituztela.
eta eredu bat entrenatzerako munduaren ikuspuntu espezifiko edo zehatz bat eta printzipio etiko batzuk erakusten zaizkiola adimen artifizialari, eta hori bertatik egin behar dugun zerbait dela, ez? Orduan hori interesgarria iruditu zitzaian, eta gero Elisabetek bizkat administrazio edo administrazioaren edo lurralde estrategiaren ikuspegitik esaten zuen oso azkar doala, ez, guzti hau, eta ez daukagula nahikoa baliabide, ezin degula zerotik abiatu, orduan ezin degula lan egin uharteetan eta pixka bat elkartu behar gehala, ez, lurralde bezala. Eta nik pixkat ondorio nagusi moduan horiek apuntatu nituen. Eli, mila esker, ondorio hauekin itxiko dugu tartetxo hau, eskerrik asko guztia kontatzeagatik, teknologiaren mundua askorentzat behintzat zaila izaten delako eta garbi egin eta azaldu duzulako, eta batez ere adi izango gara ni.eus ea argitaratzen den momentu horretara. Mila esker, Eli. Bale, abixatuko izu egualare, eskerrik asko zuei. Agur. Besterik Gorka Orbizuk besterik ez kantatzen du, baina guk oraindik asko daukagu zuentzat entzuleok hurrengo minutuetan, eguerdiko 12 bitarte bigarren kafe hartzen jarraituko dugulako, hori bai, kantua gozatzen utziko zaituzte hurrengo 2 minututxo betan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:35 minutu, besterik ez kantu horrekin gozatzen aritu gara azken minutuetan, baina aurrera egiteko aitzakiak eta gogoak ere baditugu zuekin, eta badugu norekin aritu, eta zeren buruan aritu hurrengo minutuetan ere, beraz geratu zaitezte hementxe gurekin, eta entzun adi. Eskamen gaztetatik
Inaran doitzetik alaukitu nuenik Anturi denesi Bi esan nahi ditu zipotza hitzak euskaltzaindiaren arabera. Lehenengoa, zipotza, upelaren zuloa isteko erabiltzen den zirea. Zipotza behin kendu eta orduan ligak agertu. Edo bigarrena, zipotza, burugagarra, aiurri gaiztokoa. Zipotz doiorra, zer egin diok NSM laztanari. Instant bat izanen da, ez nuke hain zipotza izan behar. Etxetik partiturik Ez dakit bietako zeinengatik jarri ote zioten izena Astigarragako kulturelkarteari, baina buru gogor xamarrak badirela esatera ausartuko nintzake. Bestela, nekez iristen da horrelako elkarte bat 40 urte egitera. Aurten, hauxe egin dutena. Urte hasteko, Astigarragako mugarrietara, mendi irtera eta babarrun jana. Negu betean, erronkarira irteera, larra belauako eskipistetara, eskiatzara joateko. Inauterietan, kaldereroen konpartxarekin herriko kaleak alaitzen, martxoan bihanditzara, mendi irteera, apirilean irumugarrietara, udara iritsi eta asteburu pasa bisaurinen gaiurrera, eta orain, 40 urte potolo horiek ospatzeko egitarau potoloa. Lehenik eta behin 40 urte hauengatik zoriontzeko eta bestetik egitaraua aletzeko telefonoaren beste aldean dugu Amaiur Altamira. Hola Ziregi, egunon Amaiur? Kaixo, egunon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Gogotsu, egia esan, aste hau ekintzaz beteta dator eta atzo ja elkartu ginen azkeni ukituak egiteko eta gogotsu. Bueno, nik aipatu dut, 40 urte egiten dituela elkarteak, eta, urtean zehar ere egin dituzuela hainbate ekintza, baina orain prestatu duzue, zerbait potologoa, eta jakin nahi nuke, ea, noiz hasi zineten hau prestatzen? Ea urte hurrena prestatzeko, denbora daramazuen lanean, edo nolakoa izan den prozesua? Bai, urte aurrenaren prestaketarekin, ziginen ikuste du gutxi gora bera, udara baino lehen, eguna adosten, ideia zaparra da egiten, kamisetak ere atera genituen herria pixka bat motibatzen hasteko, eta, azken momentuko gauzak direla eta atzo itxi genuen guztiz egitaraua. Gauza ugari daude antolatuta eta publikoa ere ugaria izango duzu, ez denetarik dago, batetik baduzu ez dakit sagardo
This ain't Texas. Ain't no hold 'em. Goiuri, galdera badaukago June eta biok zuretzako. No. Vale, ez naiz ni izan. Hori niri kopiatu didazu. Ez aiazen, zer. Zalantzatxo badaukagu. Zalantza. Zu hasi zara raninen, ezta? Nork izan dizu hori? Zuk? Bai. Orduan egia izango da, bai. Eta ze zapatiekin egiten duzu korri? Ze zapatiekin egiten dudan korri? Egia jakin nahi duzue. Beldurra ematen dit erantzunak berak, baina zer esan. Zapata dituzu jantzita berraltxa. Decathloneko zapatilla merkeenak. Deno dazko gero batzuk. Gauza bat aitortu behar dizuet, pentsatu nuen, erosiko ditut merke xamarrak diren zapatilla batzuk, hasiko naiz korrika egiten, egia da ikastaro batean eman dudala izena, pixka bat gehiago ikasiko dut nire korri egiteko joeraren inguruan, eta horren araberako zapatillak erosiko ditut, ze badakizu ez dela berdina badaude ez, gian oinak zapaltzeko modua batzuk barruaka, kanpoaka, batzuk hankapuntetan gehiago ibiltzen dira, besteak ez, eta pentsatu nuen hasiko naiz hauekin, eta orduan benetan aditua den norbaitek, irakasleak edo, gero esango dit zer behar dudan, eta momentuz badauzkat, zapatilla oso merkeak. Politia dira, txukunak. Eta zapatia gastatzen zaizkizunean egiten dituzu beste batzuk erosi? Hombre, behar ditut zapatillak. Eta gainera zapatillak ezin dira utzi, hau da, bigarren eskuko gona bat ondo erabildezakezu, baina bigarren eskuko zapatak, pixka bat, arriskutsuagoa da, ze zapatak bai egiten direla, asko moldatzen direla zure posturara, eta... Bai, norberaren oinaren itxura edo hartzen dute. Bueno, zapatillak hautsi eta berriak erostearen dinamika hau, June, hautsi dute edo hausten ari dira? Bai, saiatzen ari dira behintzat aldaketa bat ematen, nahi justu aurreko astean atera zitzaidan, eta iruditzen zait interesgarria behintzat komentatzeko eta ea bakoitzaren iritzia zein den jakiteko. Kontua da, zapatan erabilera eta botatze horretan sortu dutela, marka batek sortu duena izan da suskripzio bat, zapatiak reziklatzeko edo esango genuke. Hau da, zuk ordaintzen dituzu hilabetean 30 euro, eta iritsiko zaizkizu lehenengo aldiz zapata batzuk. Eta zuk zapata horiek berriak dira noski, eta erabiliko dituzu, desgastatuko dituzu nahiaina, eta bertan jartzen du zapatak, zola lixo gelditu zaizu, edo zuloak atera zaizkio, edo zure txakurrak koskatu ditu, bueltatu lasai, eta urrengo zapata parea iritsiko zaizu. Eta zuk bidali duzun zapata hori, beraiek reziklatu eta materiala berrerabiliko dute. Orduan, proiektu hau sortu dute, Cyclone esango nuke dela suskripzio mota hau edo, Cyclone TM izeneko taldeak sortu du hau, badauka bere dendan zapatak ezberdinak erosteko aukera eta normal erosteko aukera, baina proiektu berri hau sortu dute eta interesgarria behintzat bada. Bai, gauza bat aitortu behar dizuet. Pixka bat kokoteraino nago suskripzio sistemaz. Arpidetza sistemaz. Bai, eurek saltzen dute, nolabait, pixat ekonomia zirkularra sustatzeko asmotan, eta zuk zapatia zarak bidali, beraiek berziklatu eta beste zapatiatzuk egingo dituzte horrekin. Hori gustatzen zait. Alde hortatik, ondo egon daiteke. Egia da, suskripzioak 30 euro kostatzen duela hilabeteko. Honek, suposatzen du urtean 360 euro gastatzea zapatia horietan. Egia da, asko erabiliko badituzu, agian, nik behintzat adibidez badaukat joera, zapaten zola oso azkar gastatzen zaidala berdin duzu zapatetan. Orduan, egia asko erabiliko badituzu eta korri egitera asko joango bazara, agian izan daitekela aukera edo alternatiba bat. Nik ez dut esaten prezioaren gatik, agian gero kalkuloak eginda eta prezioa ondo ateratzen da, baina bai sentitzen dudala orain joera bat dagoela, dena arpidetza bidez egiteko, eta ikusi ditut arpidetza bidezko koltsoiak. Ikusi ditut arpidetza sistema bidezko, autoak. Streaming plataformak, autoak, eta aurrekoan ikusi nuen pultsera bat. Neurtzen dizu, zenbat ordu egin dituzun lo, zure estres maila zenbatekoa den, zikloa, hilokoaren zikloa ere, horrekin ere laguntzen dizula, datuak biltzen dituela, eta horrelakoak egiten dituela. Orduan, pentsatuena, begira ze interesgarria,
pultsera hau. Baina ja ez da joan zaitez dendara eta pultsera erosi. Baizik eta arpidetza sistema bidez funtzionatzen du. Urtean 300 euro ziren pultsera smartwatch antzeko honenak, baina arpidetza izan behar du eta egia esan agian ez dakit nostalgiagatik den edo zergatik, nik nahiago dut, horrelako zerbait erosi nahi dut, aurreztuko dut, eta diru hori daukadanean erosten dut eta bukatu da gastua. Hau da. Bizitza osorako nerea da. Eta nerea da. Bueno, irauten duen bitartean. Bai, irauten duen bitartean neretzako da. Baina orain orain nahi balin baduzu smartwatch hau, ez du balio, aurreztu eta listo ez, ze urtero ordaindu behar duzu kuota bat eta... Eta kuota hori aldatzeko eskumena enpresaren menpe dago, enpresaren eskutan dago. Ez dakit ez letra txikia nolakoa den, baino bai egia da aldatzen ari dela, eta gastuak, lehen gastu finko batzuk zenituela, eta orain pixka bat desberdina dela, eta streaming plataformekin hasi zen, lehen erosi egiten zenuen pelikula bat, eta pelikula hori zuretzatzen betirako, izan VHS, DVD, Blu-ray, edo ez dakiz formatutan, orain arpidetza sistema bidez ditugu plataformak, esaten dizut, orain zapatillak ere arpidetza sistema bidez, kremak baita azalarentzako, batzuetan ere horrela funtzionatzen du, eta Leicester, oin gorkak jarri duela hemen txatean marketinga, Leicester kontzertuetako sarrerak ere azpidetza bidez. Arpidetuko zara bulegora edo zetakera edo... Wow. Bueno, ez da arpidetza, baina zetaken lehenengo mitoaroa ikusi zutenek preferentzia zuten bigarrenekoa erosteko. Bueno, hori desberdina da. Baina badago zerbait hor. Badago zulotzearen zerbait. Hemen atzean. Jende asko gelditu zen bigarrenerako sarrera lortzeko ia aukerik gabe. Nola izango zen arpidetza sistema bat kontzertu... Bueno, plataforma bat ordaintzea eta horrek aukera ematea lehenago erosteko sarrerak. Hori da, bai. Horrelako zerbait izan liteke. Eta hori gertatzeko nik uste ez dela hainbeste falta. Bai, eta hori sentitzen dut pixkat ezin egona arpidetza sistema honekin, agian egia da sentitzen dudala gehiago ordaintzen ari naizela, horrela gastua handiagoa dela, behin erosi tekillo egin da baino, egia da gian nazkatu nizela baita, beste urte alokairuan egon eta gero hori ere arpidetza bada, izo. Ni arpidetu egiten naiz nire etxera, eta hilabetero ordaindu behar dut, eta gian pixka nazkatuta nago, baino. Ez dakit, ezin egona sortzen dit, arpidetzaren kontu honek? Bai, egia da, zapatien kasuan badela pixkat, bueno, ez da oskortasun hori edo desgaste hori, nahiko konsumo axolagabean egiten dugula eta horri buelta temateko modua. Izan zitekeen hau beste modu batera ere. Zuk zapatilla zarrak itzultzen dituzun momentuan, berriekin 50 euroko deskontua egiten dizu, eta sustatuko genuke berdin zapatilla horiek berziklatzea, eta nolabait ekonomia zirkularrago bat egitea, ez? Baina ez dakit, uste dut hori askotan gure eskure badagoela, ez? Ni lengon zapateroren gana joan nintzen, eta zapatilla batzuk nituen txukun, baina zolak erabagastatuta, eta 28 eurotan, berri zulizizkidan, eta, bueno, hor, badaudela beste modu batzuk nolabait, gauzak hain erresez konsumitzeko edo hain beste ez sortzeko, ez? Eta hau bera arropekin, bigarren eskuko arropak aipatu ditugu, eta baina egia da, hor badagoela inskripzio edo suskripzio kultura honetan zerbait pixkate alerta jar gaitzakeena. Hala ere, badakizue, arpidetza sistema hau, berez nik esan dudala, orain modan dagoela edo oraingo kontu bat dela, Carlos lehenengoa Inglaterrakoak jarri zuela martxan. 17. mendean. Bai. Nik Lola Floresek esan martzen ula uste nuen. 17. mendean, Carlosek beak proposatu zuen, gaur egun pixka bat aseguruak bezala ezagutzen ditugun sistema hauek, eta berak basuten aurkako plan bat proposatu zuen, gaur egungo aseguruen antza zuena, eta bakizu ze gertatu zen, porrote egin zuela ze jendeak etzun ulertu. Vale. Egia da orain ohituta gaudela horrelako eta hilabetero zerbait ordaindu eta gero ez dakiz zer eta garai hartan ez zeuden ohituta eta ez zuen arrakasta gehiagirik eduki 17. mendean. Gero bai iritsi zela 1800 buelta horretan hasi ziala arpidetza, beste mota bateko arpidetzak ziala esnearena. Azu arpidetuta zaude eta esnea iristen zaizu, ez dakit, astelenero etxera. Barazki xestoekin ere egiten dugu gaur egun. Eta herri txikietan ogia bera ekartzen zut etxera. Hori da, gero ja 1885 bueltan lehenengo telefono zerbitzu hauek ere sortu ziren. Eta orduan, handik
1920 garren, hogeiko hamarkadan liburu klubak sortu ziren, arpidetza bidezko liburu klubak baita, hilabetean liburu bat bidaltzen zizuten etxera, eta zuk hilabetero ordaintzen zenuen, eta sekulako arrakasta edukizuten garai hartan. Hala, ez dela kontu berria, honekin, baino egia dela, sentsazioa badela orain dena da arpidetza bidez edo lehen, aplikazio bat deskargatzen zenuen, eta batzuk ziren gratis, eta beste batzuk ordaindu egin behar zenuen, momentu horretan, erosi aplikazio eta kitxo. Orain hori kontzeptu hori existitzen, behin ordaintzekoa, aplikazioak ere hilabetero kobratzen dizkizute. Bai, eta horrek sortzen du erabateko babes ezatze arpidetza horien prezioak etengabe aldatu ditzakete. Gertatzen da batez ere programa profesionalekin, zerbat jendek ez du editatzen Adobe Premierekin gaur egun bideoa esaterako, gogoa ematen dien egiten dutelako prezioekin, edo bestein bate horrelako zerbitzu digitalekin, Eta, uste dut hor, badago da koska bat, eta nik oso sano ikusten dut, barazki xestoa etxera bidaltzea, edota esnea etxera jasotzea, edo ogia herri txikietan, edo horrelako bestein bat kooperatiba txikirekin egiten diren horrelako suskripzioak, aldiz, zalantza gehiago sortzen dizkidate makrokorporazioek eta enpresa hondiek horrelakoak proposatzen dituztenean. Egira, honen atzean, zapatilla marka honek hon izena du, gerespa naiz ez da? Bai. Badagoela, hasieratik pixkat, ekologismoaren aztarna hori. Gero, gauzak ze puntutaraino, ez dakite, greenwashingen eror daitezken edo, ez dakit oraintxe zehazki. Olivier Bernardek sortutako zapatilla proiektu bada, bera Duatroian aritu zen, kirolari suitzarra da, eta berak mangerekin, jardina horrezatzeko mangerekin, zapatillen solak egin zitzakela patentatu eta Nike eskaini zion, eta Nikek ezezkoa esan zion. Gero Roger Federer tenislariak hori nola baite besotan hartu zuen, eta proiektua sustatzen joan ziren, eta gaur egun, pixkat, luxuzko zapatillak ere badira, edo pixkat oso fashion munduaren gutizi bihurtu diren zapatillak, eta iaia kolekzionista zapatillak ere, bai? Argazkiak ikusten ari nintzen, ez nuen ezagutzen izenez marka, baina argazkiak ikusita esan behar dizuet, atzo asko ikusi nituela, Behobia Donostia azterketan, pila bat ikusi nituen, egia da gainera Donostiraino trenez joan nintzela, eta eseritan nengoen, eta klaro, trena lepo, zegoen da, orduan, korrikalari asko zutik zeuden. Eta orduan negoen pixka bat bere hanken pare, ez? Eta orduan ikusten dituen zapatillak eta aritu nintzen behiratzen zenbat eta zenbat modelo desberdin zeuden, ez? Korrikalari bakuitzak dauka marka eta modelo desberdin bat, eta horrelakoak desente ikusi dituen egia esan. Entzuleok bazuek ikusi korri egin edo ez zapatiekin egiten duzuen edo danakoa, baino guk agurtzeko ordua badugu dagoeneko Del Vallen disko berritik Duda Muda Karruseli Eldiezina disko zarrontatik, lo ezin kantua eta honekin egingo dugu eguerdiko 12etarako bide laburrau. Junior Romatetibar guren datorren aster arte. Astelenen arte. Goiuri ez eizarandia bihar arte. Eta zuek entzuleok plazer baduzue, biharre hementxe izango gara gu goizeko 10:05 informazioaren txanda orain eta ondoren, gaur saio hasieran ere aipatu dugun bezala, Iker Gurrutxagarekin musikaria eta bertan, bulego taldeko Tomas Lizarazu izango du bidelagun besteak beste. Zaindu asko, besarkada handi bat denoi, eta bihar arte. Keep calm and Bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela.